Bueltan da musika zuzenean telebista saioa. Gaurkoan Gernikara etorri gara. Feline taldeak argitaratu duen Jantzu diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Feline taldea. Feline gara Ruben Garatea, Iñaki Iruzki eta Baini, Ainhoa Unzueta da Eneko Bergara. Eta taldea sortzen da 2019 amaiera, 2020 hasieran, eta gero etorriak zen pandemi hilabete horrek, eta seriotan hasi ginen gitxi gora bera, orduntze 2020 erdialde horretan. Egiz esan, taldie hasi izan Bainin buruen, Ruben batu jakon gero, orduan izan nintzen, hirugarren eslaboi hori, eta bai, pentsetan dotazik eran, haukin bala noranzko bat, igual apur bat kutsu elektroniko gehi zaugaz, eztaz? Hasik eran kantak, etzien einiko kanta batzuk ziren, ordenagailu bidez einikoak. Esan aldot, soinu berezi bat haukin biela, baina da politze. Bai bota genuen faltan momentu baten soinu organiko hori eta... bateria bat. Eta bateria bat. Bai, nik egiz esan Bainigaz aninautik berba entzokin hauen eta txakintxoten proiektu hau dakola. Bueno, hori pelea bada. Danok esaten ez nik harino ezagutu noan, ez nik harino. Ez, bai nik ezetu dokintxotez berak pasata kantak eta hori, eta txakin hauen zelan Ruben sartu zan, zelan Ainhoa, zen ni Bainigaz kontaktu gintxoterain haurik. Gero ezetu nahuen Ainhoa eta nik Ru taldera sartu ordukoen hauen ezetuten. Eta bueno, esan doztiniko taldine parte izeteko, ni oso posarren, ze eurek ezetute ja gogotxu, ezta. Eta ganera ni natorren musiketik beste zozer diferentie eitzera reto modure edo hartu nahuen bebai, eta gero eta gustora hau eta oso posik. Osa, taldekide guztiak jotzen genuen, Rubenek beste talde batzuetan, Eneko da Ainhoa bai, da ni primero zauzilo zen. Musikalki eremu ezberdinetatik datoz Feline taldeko kideak. Eta horrek izaera berezi ematen dio taldeari. Bueno, egiz da elkarrizketia hauzi aurretik jakin izen dugula, ezta, galdera honek urtengo bala. Eta komodin del publiko eskatutzagu gure taldekide dan Valentinari bai, hamen ez dago, baina horretik da bilda. Balen, da gu zer gara da? Nio pestaki, eta guk bez, eta nik uste hori arrotasunez eroaten dugula bai, ezta, ez jakitzie klasifiketan, ez buruen inun sartzen. Baina hori bai, politxe da. Ni uste dut ez dekogula genero zehaz bat, ez dakigu zelan zehaztu Feline den generoa, gauza raro bat da. Bakotxa mundo desberdin batetik gatoz uste dut. Ruben audientziagaz, Baini igual nik Baini gazdakote zer ikusi gehizen punketik gatozelako, eta basoz ere rockero hau behitzen zuloaketik eta ona. Bai, azkanin Felinen desberdintasun hori igual hori da. Bakotxa mundo desberdin batetik datorrela eta danok bat itzen duniko, honek urten dauela. Eta... Kotxien baten gari furgonetan abesti aukeratzea komplikau izeten da. Oso komplikau. Nire kantak aspertu izetzo bateri, bestien... Azken aldizen musika bari joaten gara. Azken aldizen musika bari joaten gara. Berbetan, hobeto. Etiketa asko erabili izan dira taldearen jarduna definitzeko. Glam rock, dark pop, crowd rock, rock and rolla edo punka. Beti izaten dut, ezta Bainitani bizilagun eginen hor Bilboan, ondoan bizi ginen da etzera igoten gendun diskoak entzuten da horrak hortan garai hortan bai, Bowen disko asko, Lou Reed, Stranglers, Blondie, horre pintxe ginen musika entzuten tabernatatik igoten ginen etzera, volumena igon, da venga. Da ni ez nago itzute, holako musikia itzera eta oso melosoa, baina gustora sentitzen az benetan.
Bai, asko guztetai jate, usteote taldieri freskotasun handizen motetzola olakoa botzak aukitziek, bainin abotzaztot gure itzi-etzi. Baina nik uste dute tanden politza ditzen dugula, Rubenen abotzakaz eta... Baina hor dau mixabe bai, beraien ahotsa da nirea, gauza politxe da, ez dakit. Ni gehiago punk askarretik edo nator bateriz ezoten, eta Felinen sartzen nahi niko, igual apurtxu bete bajatu inbidot, eta oso eta beste estilo bata. Eta askotan esaten dago bai, zelan dan Feline oso rock, poperue, abotsa kaseta, eta zelan baterize igual dan lineal haue edo simple haue, eta askarra, eta desberdintasunen motentxo hor Feline. Diskotik eta zuzenekuetara bai garten dela hori diskoe txinin bitzen basun ez da hain punkize, gero zuzenekuetan gu ikusitxe igual zenatoki ganin bai dakola hori sakakada desberdina. Igual batzutan kontzertu bukatu da zaingo, gaur igual hasen gara ez da. Igual larre izen da, eta larre ez da inoiz. Jarrera punkiz euki bigu, garai hauetan. Bai, jarrera bai, punkia, ni punkitik nator eta... Jantzu taldearen bigarren estudioko emaitza da. Lehen disko argitaratu bezain pronto, hasi zen taldea disko berrirako abestiak lantzen. Nik izango naben, lehenengo diskoa kaleratzen dugunean, ja abesti barrizek badauz. Eta jazten gara lokalean saiatzen, eta zuzenekoetan jotzen, eta gogoratzen dut 2022ko urrian sartu ginela estudioan, abestiak oso fresko geneukazen, kontzertu piloak tegaz genbiltzan, eta aprobetsatu genuen, bitzu ze fresko dugu zen, ze natural datozen abestiak, guazen garabatzera. Daulan urten ziren, oso natural, zuzenekoetatik oso hurbil, buelta askorik emon barik, arreglu dikein barik apenaz, eta hola antzik urten zen. Bai, zirriborroak bainik igualdeko ez beste hogei, etzien, orduen hor gabiz denpori ditzen barriro, beste bat grabatzeko, edo ezta. Baina, prozesu beti izaten da luzie, eta oin gehiago gauz igual zentratuta, jantzu disko atera berri dugun hau, defenditzera zuzenean eta jotzera. Torko diez, beste disko batzuk aurrera hau. Kantu sorta bat bildu eta Martin Guevara soinu teknikariaren eskuetan jartzen dira berriz ere, Bilboko Silver Recording estudioetan. Bai, eize da loko bidar Martinaz oso gustora egon ginen. 10 kantu izen ziren loko diskuen, eta soinu aldetik eta grabaketan ze gustora egon gara izen gube bai gure musiki transmititen, esan gendun barrepikatu egin beragaz. Oengutan 6 kanta izen die, nik uste dut ja Felinek formie gehiago hartu tokin dauela. Bigarren diskonetan igual bainik eitzen dauzue komposaketa dana, baina bigarren honetan nik ikusi dutena da danok egon garala batera komposaketatan eta biribila urten dauela. Nire ustez, bigarren honek Felinen itxure gehiago dako. Lehenengo grabaketa horretan Martinelako figura batek lagunduzkula apurtzu bat zehazten soinuen nundik norakoak, ez nundik izen behar diren, sino nundik aldiren izen eta estudioan pila bat ikasi genuen, eta nik uste dut izen zala punto bat, nortasun punto bat emontzagun bandieri de, bale, holan, eta mendiko oiez. Kriston lan haiman Martine guaz. Berak jartzen dau samplisek, da baterize da dana, da gu aragoiez, da reka zapaldu, da jot. Azkanin beratako materiala oso txentelu da, izan Martinetako materiala eta... Bomboa da, goleata da. Gure soinuntzako
eskertu itzen zen beratakon materiala izan. Taldeak baditu zenbait indargune. Horietako nagusiana akaso, Rubenen teklatu soinua da. Bueno, teklatuek nahiko presente dauz disko guztien zehar, borka hundizek eukitzen dugu instrumentoan artien, baina ni beti enkalma ez da, jartzen az, koltsoiak egitera, noizipen arreglutxu batzuk, baina hor dauz, eta gero mezklan nahiko presente dau, eta zuzenekoatan bezaiatzen gara teknikariekaz hori ateratzen kanpora ez da. Bai, teklatuen ikuste dute Felinen garrantzi handizako jela. Rubenek esan dagoelez beti biltzen dize, geitzen bat Aino eta Ruben, zelan dizen soinu grabi hauek, pelikania no kartune kantien norabide hori, norabide. Bai, Rubenek igual apurtxu, eta importantzire guzantxo kendu, bai, nik uste dute Felinen esentzia hori da, teklauek die, duda barik. Zuzenekuetan beti teknikaritzaz berbaitzen du eta esan itzen txagu. Teklatuek oso garrantzizkuetiez, ez diz bigarren planoko zozer, Felinen lehenoko planoko instrumento bat teklatue. Ez da beste talde batzutan izan lehikelez bigarren planoko zozer. Base ritmikoak ere garrantzia du abestietan. Eneko kastintzen ditu makilak, eta Ainoak jotzen ditu lausokak. Ez dira tresna protagonistak, baino ezinbestekoak dira taldearen soinuan. Azkan nire aldetik, bateria aldetik uste dut zenbat eta lineal hau izen, leko gehiago izien txasu beste instrumento batzuri, beran presentziz hartxiko. Uste dut Felinen bateria aldetik nire ere mudala zozer lineala itxie, eta gero teklatuetakuz, bajuedaku eta gitarridaku, non bakotxak beran espazizo batako zelan destakaten dauen, eta horreli nik uste dut nire aldetik leko bat itxi behar da txola. Nik bajo aldetik barrine pentsetan dute, eta azikera baten, bai dala egize gatzain jatela, ni natorre gitarratik eta gitarrie da presentzia asko dekon instrumento bat, talde guztizetan, eta marrazki asko hitzen da bezenak, eta marrazkizek urten hitzen direla, ez da, beste hurbilauko plano batera, eta azikera baten, sentitzen nintzen, bale, hitzetaz marrazki batzuk, baina ez dire urtetan, ez? Eta gero ulertu naben, nire lekue dala beste bat. Bai, eta oin hori Pazaz hartu du disko barri honetan, bigarren honetan, eta izan ondino ez dute ondo manejaten, baina, bueno, gauze barri beti gauz ikasteko goguekaz, eta hortik gauze gehiago batateko gogukaz gauz, eta ia nipe habilidadi bakoten beragaz manejateko. Oingutan kutsu txiki beti zen da, bai ia gehiago sartzin batxagun beste kantu batzutan. Kantuak gitarretatik sortzen diren arren, hirugarren plano batean ikusten ditu Bainik, abeslari eta gitarra joleak. Nire ustez, Feline, gitarrak hirugarren plano baten daude. Lehenengo teklaue, gero bajue da gero gitarrak. Nire ustez ez dauka garrantzi handirik. Ez dauka garrantzi askorik gitarra taldean. Abestiak sortzerakoan eta berdin zait. Teklauek da bajue. Bai, garrantzi printzipala teklauek eta baju kartzen da bia. Azkanin gitarra bat hau, gitarra batek azkanin gorputxan dizen moten txo, bai, esan dulez, leroko planutan gitarrak eta bajuek egongo lekidea. Bigarren disko honetako kantu guztiak euskeraz idatziak izan diran. Eta bideo horretan, lehen diskoan nagusitzen ingelesa alde batera utzi du taldeak. Disko berrian, ahotsak eta ahots jokoek gora egin duten abarmen. Nik uste dut prozesu
natural bat izan dela, azkenean lehenengo disko horretan bi abesti geneukazen euskeraz eta baini bai komentaban, jo, ikustenaz komodoa abesten edo jendeari gehiago beltziako zela abestiak eta inglesezko autu hori eukien duen hasieran, maketa gehiagolan zetozelako eta inungo bueltarik emon barik, ezta. Eta gero ikusi dugu bigarren disko honetan, ederra dauzela abestizek. Eta berak egiten deuz igual idea batzuk idatzi, da nik nire imaginazio libretik emotetzati beste buelta bat, komentetat autonekaz, emotetzagu beste buelta bat, da geratzen diolako letra berezi batzuk geratu diz, da jente asko guzteako, da posi gauz horregaz be. Kanteti asko guzteteako, irur hori, guri behintzet, orduen hori biltzen gara, ez da, baini ahots grabe hori gure koruekaz nik uste oso ondo moldatzen dela eta hortiretzen dugu, beti saiatzen gara, da kontzertuetan da jendeak asko eskartzen dozku ahotsek hartzen duten presentzio hori, da emoten dotzien aura hori, ez da, ahotsek. Ez dago Anfetari kantua izan zen lan berriaren aurkezpen bideoa. Lagun artean grabatu zuten, zuzenean eta modu askean. Nor naizen baldakizu, iritik atera naizuena, botak da orain eskuak lurperatzen dituena. Berriz berdin, leku bilan nabil, osoak ikusi ditut, erdialdean bukan polatu nahi ni. Lehenengo egin genduen, edo zeuretzin egin genduen kontezen, zeuretzekoa. Lehenengo bideoklipe ez dago Anfetarik egin genuen, zuzenin jo genuen kanta bat izen zen, bertara bideoklipe grabetiz aparte bain nahi genuen lagunen biltzar bat, ezta, eta ondo paseo, eta nuno beto niretzien baino, nire gurasoak oso lagundeko guzela bai, nire gurasoak posik, eta grabedozkun Xabi Crespok eta bere ekipoak, baten batzuk etor ziren grabetan. Eta politze da, ze zuzeneko soinue da, eroan genuen zen zerbeza guztizetarako nahiko soinu politze lortu dugula uste dut. Eta bigarren bideoklipe grabezkun, bueno, grabe genuen guk. Lehenengo hainoan etzien da bigarren niretzien. Bai. Niretzien grabe genduen akordanaz leku festivala zan, zapatu ezan, da barikuen danok gabazi bilitze, goiziko amarretan etoraren baini etzera trasto guztizekaz. Asine sofa mobitzen, iburuek, ay dios, ¿qué se está montando aquí? Eta bueno, geuk grabe gendun mogu llegaz. Eta lagunduzkun Tonik, eta gero Markel Suarez eri montzagun, Zornotzako lagun bateri montaji egiteko, eta holantzik geratu zen. Divertiu ditzen gara, hori ez dut esango. Bai, hori lehenengo bideoklipan ikusten da, argi ikusten da. Lehenengoan bigarren nien, da etorri gure kontzertuetara, diverti duten. Taldea Gernikan sortu zen, eta Gernikan azken urteetan osatu den musika sareaz galde egin diegu. Bitxu, egin gauz hemen adibidez Kult Parnasoa Gernikan, eta badeko guz espazio ezberdinek, kontzertuak ikusteko, kontzertuak emateko, eta bueno, bat hor hau trinkete antitxokoa zan errautzetatik sortuneko beste espazio bat, eta hemen gauzon, eta nahi ondo zuenien etorri hona, geure kontzertu emat ikusten, joten bago meintzet. Gero baiko guz Iparragirre deko guleku kutxun moduen, bertan ezaietzen dugu, Astran bibiltzen gara, eta Euskal Herrizen, bueno, Gerniken zentrenaz, baina non nahi dauz. Bai, dauz lekuek eta liberienik esango naben dela herrizentzako aukera bat eta gaztientzako momentu oportunidade bat, mugimendu esortzeko eta kultura kontsumitzeko. Bai badagize, egon da gauz, 10.000 lekutan ez da guzenak ikusi igual olako elkartiek, bizirik dauzenik eta pila bat notetan da herrizen falta dela, falta da zeuzer, falta dire gaztiek, falta da kultura, eta eske gu gatozen lekutik ezin gara horretaz kejeu, ez ebez. Da benetan altxortzu bat dekoguna eta benetan saiatu birgarela zaintzen. Olako espazioak, olako lekuek, olako jentie,
ez dakit, urte oso politzek bizi zen dugu, ez dakit, azkenien gaztalan okupazio horretatik, gaur egunen arte, generazio asko pasa ediz, baina oso momentu berezizek eta oso komunitate politz bat sortu da. Diskoari Jantzu izena jarri diote. Hitz joko baten bidez taldearen musikak gozea adierazten dute. Lana, vinilo ederrean eta formatu digitaldean ikusi du argia. Brainstorming bat izan zen. Brainstorming bat izan zen, eta bai, abestiek ja sekarten olako ansietate eta olako kutsu bat, ezta, eta ansietate askotan jateko gaz harremantzen dugu, eta gu asko joaten gara lokal ondoan daukagun jatetxe txinatar batera, Jantzu izena dekona, Jantzu iritik datozelako eurek, eta hortik hartu genuen, Jantzu, zeure burue, jantzasuna jozuna eta jantzaitze zeu. Jantzou. Argazkizek izkusen Gabriel Mendizabal, dela gure oso lagunedan argazkilari batek, eta maketazioa Martin Elgezabalek. Lehenengo diskoa bai grabatu gendula Family Spring zigilupean, eta bigarrenerako autoekoiztea bururatu jakun apurtzuet geuk aurrera egiteko, eta vinilo formatuan atara dugu, eta eskuragai dekozue bai hiriburuetan bai topatu aldo zuela eta gero kontzertuetan. Gure asmoak azkenien zuzenan jotzea. Helburu zehatzik ipini ez dutzagun proiektu bat da, egun jotzen jarraitu nahi dugu, jendea ezagutu, herri desberdinetan egon eta ondo pasa.